zure lagun baten urtebetetza da eta txartel bat oparitu nahi diozu, eskuekiten egiten bali madezu, asko zobeto. Gaur pilokora pilon txartel simple, baina oso polit bat egiten erakutsiko dizugu. Bi kolore desberdinetako kartulinak beharko ditugu. Errotulagailuak, kola, guraizeak, eta edozein liburutegi edo papetegi batean aurkitu dezakezun enkuadernatzaile bat. Hasteko, kolore bateko kartulina bat beharko dugu. Txuria bada, margoekin margotu dezakegu. Bertan nahi dugun diseinua egin dezakegu. Guk krokodilo bat aukeratu dugu, baina marrazo bat edo dinosaurio bat izan daiteke. Errotulagailu bat hartu eta marrazten hasiko gara. Kontutan izan behar dugu, krokodiloaren ahoa handia izan behar dela, eta beti goikaldea, behekaldea baino kanporago. Horrela, gure ahoa mugimenduan egongo da. Gorputzari dagokionez, txikia egiten saiatuko gara. Txartela oso handia ez izatearren. Behin marrazkia amaitutakoan, ertzetatik moztuko dugu. Begira, nik ja nire kokodriloa daukat. Orain, mozteko ordua iritsiko da. Behin moztuta daukagula, orain ahoari mugimenduan emango diogu. Horretarako mozketa bat egingo diogu ahoaren ertzean. Begira. Kokodriloaren begian zulo bat egingo diogu. Eta baita, gorputzaren goikaldean. Bi zatiak juntatu, enkuadernatzailea hartu eta zuloetatik pasa. Eta beste aldetik, enkuadernatzailea estutu egingo dugu. Begira. Azkeneko pausua, krokodiloa txartelan pegatzea izango da. Begira, orain krokodiloa txartelan pegatuko dugu. Horretarako, buelta emango diogu eta kola ipiniko diogu gorputzean. Ahoaren behikaldean ere, baina kontuz, goikaldean ez, bestela ez dugu mugimendua lortuko. Begira gure txartela. Orain, detaile batzuk gehitu ditzazkegu. Adibidez, animalioaren inguruan, harri batzuk, lainoak, eta ondoren, margotuko ditugu.
Bukatzeko, zure lagunari zoriondu. Txartelaren barruan, txoko bat edukiko duzu gehiago idazteko. Eta animo, pausuak jarraituz zure lagunari txartelik originalena oparituko diozu. Zorionak, Mikel!